Elkartasuna bere hitza esaten dut moruen, elkarrekin lan bat edo proiektu bat aurrera eruratia. Eta mundukideen lana, gu jani adineko naizen, hortan hasi eta hasitzen hau. Eta jakinen hau kooperatibetan lana endot eta badak ezertan mundukideen, eta azken batez da, danon artien ea lortzen dugun hainbat lekutan Europea aurrera ataratzia. Beti denik iparraldekuak sentitu izan dire, ez direla, hegoaldeko baino aukera gehiagokin ez. Eta alde batetik egisa da, zaitik negozioak eta ekonomia eta dana dago iparraldien gehiago, industria eta dana. Eta behaldekoekin ez gara, gizarte ez da horrein beste kontuan izan. Horregaitik, momentua, beti da momentu ona, hegoaldekoei laguntza eta euren eskuz, euren baliabidekin aurrera ataratzeko, zaitik kapazak badire. Ez daukiela, beste balide batzuk ez. Da horregaitik, mundukideen lana horixe da. Eurok hemengo laguntasunekin aurrera ataratzia beste herri batzutan aurrera ataragaren moruan.